Emakumeen nazioarteko eguna iristear da eta horren harira Gernika Lumoko udalak hainbat ekintza antolatu ditu aste osoan zehar. Horietatik lehena martxoaren 3an asteartean izango da eta Els dies que vindran pelikula kataluniarra proiektatuko da. Ostiralean martxoaren 6an hezkuntza zentroen txanda izango da. Goizeko 11:30 kontzentrazioa egingo dute Foruen plazan. Emakumeen nazioarteko egunean bertan, hau da martxoaren 8an, bi ekintza nagusi egingo dira. Bata, Merkuriotik abiatutako manifestazioa eguerdiko ordu batean, eta bestea, Xankore taldearen Una verdad escondida en el bolso antzeslana arratsaldeko 7etan Elai aretoan. Elai aretoak beste bi ekintza gehiago hartuko ditu. Martxoaren 13an arratsaldeko 7etan haurren transexualitatearen inguruko hitzaldia Krisalis erakundaren eskutik eta azkenik Larraitz Zuazoren Nosotras Mujeres de Euskalduna dokumentala martxoaren 18an 6:30. Irati Martinez Agirrezabala Gernika Lumoko berdintasun zinegotziak argi utzi nahi izan du udalarentzat urteko egun guztiak direla martxoaren 8a eta berdintasunaren alde etengabe lan egiten dutela azpimarratu du.